Pluma naiz, 24 urte dauzkat, pedagogia eta lehen hezkuntza ikasi ditut, eta gaur egun haurtxoko baten nago lanen hezitzaile bezala, eta hortaz gain nire etxen edukia sortzet. Hemen ikusten nauzu Elgoibarko plazan. Ni Alex naiz, Alex Etxeibel, Elgoibartarra naiz, 18 urte ditut eta kazetaritza ikasunari naiz Leioan. Mota askotako edukia sortzet, bai hausnarketak, bai eguneroko kontakizunak. Euskeraz dituten bideo biralen artean, euskerazko hitz batzuk daude, gazteleraz esaten ez dakizkitenak. Lehenengoa da, txostena. Necesito un txosten. Eske nahi txosten ateratzen. Osea, txostena berdin txosten. Ez egin nola da gazteleraz. Gehien bat TikTok sare sozialera egotzen ditut edukiak, gehien nabarmentzen dena nire perfilean umorea da, arrebakin egiten dutena normalean. Nire ustez zatek zabaltzezkizu euskeraz iteak. Azken finean Euskal Herrian bizi ganez, nik uste algoritmoak oire bai identifikatzeula eta orduan zure inguruko pertsonengana zabaltzeko erresagoa da. Nik nire euskeran hitz egiten. Lagun batekin hitzengo banu ez dela, hola hitz egiten, egia saiatzen ez dela pixkat zaintzen, baina pasagabe, ez da ez denai antinaturala izan, aukitzen nire esentzian, nire bideotan. Euskal musika zitzite honen iritzizait beti erortze gala topiko berdinetan. Ez dut euskara batua erabiltzen, ze enaiz oso trebea euskara batua erabiltzen. Bizkaitxarraren normal batzutan sartzen dut, nahi euskalkiak asko sartzen zaizkit buruan. Entera osari, elurra dala. Ni ez toa zer ez ikusi 50.000 historia horrein kontura. Nire ustez garrantzitsua da euskeraz hitz egitea sare sozialetan, azkenen bere biziraupena nahi badeu, edatu behar deu, espazio guztita eta jende gaztean gana aiatzeko, aurren gana, iruditzen zait metodo egoki badala. Nire jarraitzaile guztiek euskaldunak dira. Gure partetik jarri behar dugu. Ez dugu inorkingo, guk ez baldin badugu ez dut ikusten biharrik beste hezkuntzaren baten edo dukisa sortzeko, ze ez dut ere ez da helmuga bat bezala edo ez dute nun baitera iritsi nahi. Pixkanaka gure bidea egiten. Asko babesten gara gure artean. Gazteleraz bai eduki asko kontsumitzet, eta egia da batzutan faltan botatzetela euskeraz eduki jaukitzea, eta horregatik nik sortzet ikustea gustatuko zitzaiten edukioi. Gustatuko litzaidake etorkizunean honekin jarraitzea, euskara sortzen jarraitzea, eta erakustea munduari zer den euskara, nongoa garen gu, eta zer den Euskal Herria. Nik euskararekiko apostu hori indetela esan izan dut beti, eta hola jarraitu nahi, euskara nire identitatean parte dalako, eta nekin daolako beti.